Planet! Zuen ahalmenak bat egin da Kapitain Planet nauzue! Kapitain Planet, gure eroia, ezabazazu lurreko loia, gure indarrak elkatu, planetaren alde jokatu. Kapitain Planet, gure eroia, ezabazazu lurreko loia, batekin borrokatzeko, eguzkipean bizitzeko. Ordainduko dirazu hau, Kapitain Planet! Planetariak gara, izan nahi duzu, planeta salbatzeko behar zaitugu. Kutsadura aurka, egin alduzuna, horra Kapitain Planetek diotxuna. Zuek daukazue ahalmena!